Gu Xabier Izagirre eta Leire Julian gara, eta aldatun lan egiten dugu. Gure erronka bada nola indartu dezakegun bizitza komunitarioa eta zainketa partekatuak cohousing bezalako elkarbizitza ereduetan. Eta nahi duguna aztertu bada, sormenaren eta artearen bitartez eta teknologia gehituta nola lagundu dezakeen eremu hauetan cohousingetan erabakiak hartzen, eguneroko bizitza antolatzen, eta azken finean nahi duguna da lagun sareak sortzea hainbat gai kontuan izanik. Hala nola bakardadea, zahartzea, edota hori esan duguna, azken finean bizitza komunitarioa. Elkar bizitza komunitario hori ez da erresa ikuspegi bakar batetik ikustea. Orduan guretzako interesgarria disiplina desberdinak elkarrekin sustatzea ez. Orduan alde batetik interesgarria izango da profil kreatibo edo artistiko bat ez, diseinuari lotuta. Eta horiek aldi gute ekarri azkenean berrikuntza sozial honetarako bai empatia, sentsibilitatea ez, edo narratibak hobeto ulertzea. Eta gero bestaldetik profil teknologiko zientifikoagoak ez. Hauek emango digute zehaztasuna edo tresna hauek nola ulertu ez, izan daitezen irtenbideak jasangarriagoak edo eskalagarriagoak. Eta horregatik bootcamp azkenean guretzako aukera ez, hibridazioa ulertzeko eta konektatzeko sormena, Leirek esan duen bezala, eta ikerketa eremua.